Oraingo 157 edo 170 inguru hortan gabiltza. Esan dugun bezala jarri ditugu inskripzioa erikita dago azken ordu arte, jende guztia pixka bat zalantzan dago. Esana dagolako asteburuako igandeako bentsat biharko euria datorrela, ez? Ibilbidea gorra da, ez? Baina hasieragatik esan genduna. Ibilbidea gogorra da, baita ere badude beste aukera batzuk, ez? Importante da jai giro bat montatzea eta biziketan etortzen dian ezagunekin eta bereekin pedaleatzea pixka bat eta espero duguna hori da, ez? Azkenean, akatzea izatea eguraldiaren jendearen gatik eta eguraldia ona izatea eta egun giro polit bat izatea. Guzti honek lan asko ekarriko du, baina pena mereziko du ikusita laguntza bat dela bertako herriko txirrindulari eskolarentzat. Hola da, ez? Azkenean horretan nahi geha lanen, eskolantzako dirua lortzea eta beraientzako hurrengo urtean arropa gehiago lortzea o errestasun gehiago edukitzea beraientzako gaiako doainak dituzena biziketan eskolan apuntatzeianak beraientzako bai materiala edo erropa aldetikan beraik ondo jantzita eramateko. Lan handia izan da, urtean zehar, urte hasieratik izan ditu bilera pila bat, antolatzen gauza pila bat, baina ez dakizu azkeneko ordu arte lehenengo aldia da, esan duzu zela, karrera pila bat antolatu dute, baina hau desberdina da, lehenengo aldia da, eta lan asko dauka, baina atzo eta ostiralen eskolako kidekin, gurasokin lan asko indeu eta nik uste martxa ondo ikola. Pena merezi izan duen lana izango da, diru asko lortuko duzu eta aldearentzat? Diruna ez dakigu, diru asko, nik uste baiet, laguntza pila bat izan deu, bai Eroski, Ogiberri, Insaluz, Coca-Cola, daude enpresa pila bat lagundu joduenak, eta horrei esker nik uste diru atako deula, baina hoi azkenen da beste gauza bat, gu nahi gendun faltazitzaigun hau, antolatzeko maila guztiko karrerak, neskana dena hau faltazitzaigun, marseateko turista bat, horrekin abitu ginen eta nik uste pena meztiula. Gaur egunen bukaeran komentatuko dugu, pena mezi izan du ez. Beraz hurrengo urtean bigarren edizio izango dugu? Nik uste baiet, nik uste gaina lehenengo aldia dela zailana, gogorrena, ez dakizu gauza asko nola jongoian, baina nik hau gondo ateratzen bada, balorazio positibo egin maio honen nik uste baiet, hau aurrea joan behar duela. Joseba Beloki eta Mikel Astarloza txirrendulariei lehenengo Abramolano klasikari buruz galdetzeko aukera eduki genuen, beraien iritziak eman zitzaten. Holako iniziatibak izatea beharrezkoa dira, ezta? Azkenen ikusten egiala ez bakarrik txirrindularitza mundua profesionaltasunarekin arabera lotuta dagoen zerbait dela, baizik eta ere zikloturismoa importantzia ikaragarri daukela, jendeak dauken zaletasun hori ere errepidean jartzeko eta daudari gabe eta gainera laguna izaki nik uste iniziatiba hona eta bertan datorren 29 hortan egongo ara duerik gabe. Abramolano martxoa esan oso gogorra dela ziurtetu dezaket, batez ere lehenengo kilometroak malda handikoak dira eta gogortasun handikoak. Baina nik uste primerako antolakuntza dagoela prestatuta egun horretarako, ibilbidea ere zoragarri politxa da. Irteera 185 txirrindularik eman zuten. Bitxikeri moduan, aipatu beharra dago gazteenak 22 urte dituela eta zaharrenak berriz, uztailean 71 urte beteko dituela. Guztira, ibilbide osoak 189 kilometro zituen eta 11 mendatzek osatzen zuten. Irteera eman eta berehala Bidaniako mendatari aurre egin behar izan zioten txirrindulariek, beraz, hasieratik nabari zen probaren gogortasuna. Hainbat aurpegi ezagun ikusteko aukera ere izan genuen. Joseba Beloki, Osa Anaiak, Abramolano bera eta gainerako txirrendulariekin batera egin zuten ibilbidea. I'm a party,
put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my When the sun's out, we just wanna impress. I stand in the clear, don't bother with mess. If it ain't gonna sell, I don't wanna invest. If it ain't got a vibe, I ain't got an interest. I wanna see a ice cream man on the road. I wanna see a light skin gal on the road. I wanna get slush puppy with both flavors. Drink that, now I'm right back in my zone. When I arrive, I'm pools in a heat wave. I got vibes to sell, people want them. My name's Wiley, yeah, play my song then. When I arrive, I'm pools in a heat wave. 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 When I arrive, I'm pools in a heat wave. I'm a party, I'm gon' dance. Put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my body. I'm a party, I'm gon' dance. Put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my body. I'm a party, I'm gon' dance. Put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my body. I'm a party, I'm gon' dance. Put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my When the sun's out, see the gal them too. I wake up to another gal them tune. I ride out on my Yamaha R6. When I reach in the dance, bring the gal them true. Gal them know, say they wanna wind up. I get behind her and she get wild up. She back it up.